Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jaiko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan benizuekin. Segideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurratuak salbatzera bidaria, erroke jauna. Jesus jauna pekatari egitera etorria, Kristo erroke. Jesus jauna gure alde hori egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erroke jauna. Errokiak egula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezagun otoiz, jaiko jauna, entzun bihotzonez gure eskariak, eta sendotu hien artetik biztuanen zure semeak egun fedea. Mari, gure semedea biztuko den itxaropena ere, gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Makabearrak bigarren liburutik. Egun haietan, Judasek, Israelko buruzagiak, gudarien artean, zilarrezko 2000 txampon bildurik, Jerusalemera bidali zituen, bekatuen barkamenerako oparia eskari zezaten. Jato eta Kristo jokatu zuen piztuera baitzuen gogoan. Izan ere, erodikako gudarien piztuera itxarren izan ez balu, alferrikoa eta zentzugabea izango zen hildakoen alde otoitz egitea. Baina zintzo hiltzen direne, sari bikaina izango dutela uste baitzuen, asmo santua eta errena izan zen dira. Horregatik, eskari zuen irenaldeko barkamen oparia, bere bekatuetatik libre gera zitezen. Jaunak esana. Eskerra zuen jauna.
Jaun zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zuen, bereikatua zu aita, zerurren jauna, gauza hauek jakin zuen eta burutzuei gorde, eta jende xumeari agertu dizkiozu. Aita, ala izan duzu gogoko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inor seme ezagutzen aitak baizik. Ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi dionak baizik. Zatozten eganak nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen nire uztaria, eta ikasi negandik gozoa eta bihotz zapala bainaiz, eta arkituko duzue zuen harimentzako atxedena. Nire uztaria lehena baita, eta nire zama harina, jaunak esana. Eta zuri jauna. Paskoaldian gaude, Jesusen piztuera begibistan dugula, Jesusek guri itxaropena emateko hitzak eta egiteak gogoan ditugula, eta testuinguru horretan Mari gure senidea despeditzea ematu zaigu. Heriotza beti gogorra da. Heriotza esan genezake inoiz ez dela erresa. Bizitzako edozein momentutan gertatzen dela ere. Baina aldi berean, Jesusek eta oso bereziki Paskoaldi garaianetan ulertarazi nahi digu, naiz eta errealitate gogorra izan, naiz eta errealitate garratza izan, guretzako, kristauentzako, ez dela izan behar itxaropenik gabekoa. Beti itxaropena eduki dezakela nahi du Jesusek. Berak maite gaituelako, berak eginak geralako, bere eskuetan gaudelako, berarengandik gatozen bezala, berarenganak goazelako, eta bera maite gaituen aita errokitsu bat, hartzai on bat delako, eta horrek alako itxaropena, konfiantza, lasaitasuna sentiaraztea nahi du Jesusek. Gu hoixe senti dezagula, ez ikara, ez bildurra, ez ezin egona bere aurrean, baizik eta lasaitasuna, bakea, konfiantza, hoixe da, berak transmititu nahi diguna. Eta hoixe da gaurkoan ere, Mari despeditzen ari gara honetan, Jesusen ulertzen nahi diguna. Bera, Mari gaztelunean jaio zen, hemen behintzen pasarrian, 7 semide izan ziren, eta gazterik ezkondu zen, gaztetik lanean aritzea tokatu izan zitzaion, eta oso gazte alarguntzeak egokitu zitzaion. Lau seme bat izan zituen, eta laugarrenaren aurru zegoela alargundu zen Mari. Horregatik, bere familia aurrera ateratzeko izugarrizko lanak egitean izan zituen, pelukeri lanak ikasi, eta hortara dedikatu zen erabat, bere bizi osoan familiari dedikatua, seme alabak aurrera ateratzeko. Horregatik bere azken urtetan bere pozik handiena hoixe zen familia ikustea, hilo bat elkartuta izugarrizko pozak ematen zion horrek. Gaur hemen alde batetik gure eskerrona erakutsi nahi diogu, agertu nahi diogu emakume hori, bere biziotan eman duen ejempluengatik, egin dituen lan guztiengatik, besteengan pentsatuz,
eta horrek garrantzia dauka gure erlijioan. Ez egoistak izatea eta gurea bakarra ikustea, baizik eta besteengan pentsatzea, besteen alde lan egitea, besteak zerbitzatzea, eta hoxe duzu emanik bere familia eta berarekin kontaktuan egon ziren pertsonekin. Horregatik, gaurko honetan, gure jaioiko onari eskatzen diogu goiko zeru hartan har bezala. Mundu honetan fedearen bidez ezagutu zuenak, orain arpegiz arpegi ikusi bezala jaioiko onori. Han betiereko atsedena eta zoriona izan ditzala, eta handik gure alde egiten, bere etxekoen eta lagunen alde egiten segi bezala.
Senideok, egin dezagun guztiok batean, Eliza osoan batean agertuko eskaintzerakoan. Per favore, se volete la salvazione. Begi honez, begira jauna gure eskaintza honi, Mari, zure sailtzaria, zure erreinoa esargari, bere maitasun misterio batekin egiten zure semeekin, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldiotan. Amen. Gehiago oraindik bere bizia eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hainbidun taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Afalua berdin kanizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikaslei zien esanez, hartza zuen eta eran guztiok hau bere odolari kanizatatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko usurik onena, egizune hau bere odoigarri.
Gogoan izan zaunak mundu guztian zabaldu dagoen zuen izan. Eramazu maitasun osora Francisco gure artearekin, eta gizizan guztekin batean. Gogoan izan zaunak izan txarapenean Universitateak Mari eta gure ikatu guztiak. Abetzaz guztiak behorregearen argitu. Errukitzak ezikoaren guztiaretiko bizitza itxe bezala. Agoikoaren Ama Maria Gobatzo, bere senar, Jose Santuarekin. Apostolo Santuarekin, San Miguelekin, eta gizan guztietan gure aguzte izan diren santuekin. Haiekin batean gorezta izan du, Jesucristo zure semearen izan. Honen bitartez, zuiaita jangoikoan guzilorri, Espiritu Santuarekin batea, osteta aintza guztia, izalditan izaldi guztietan. Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesucristo gure jauna, zuk esan ala apostoluek bakea guztien dizuet, nire bakea ematen. Begira, zure elizaren sinitxunari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zurekin. Eta zure espirituarekin. Eskurik emakare, emaiozu bakea. Jangoikoaren ditutza, Zuzeko pegatua, erruketoka. Jangoikoaren edotza, zuzeko pegatua, erruketoka. Jangoikoaren edotza, zuzeko pegatua, erruketoka. ona hemen jangoikoaren ditutza, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren eredua.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honetan izeraten guztioi. Eta muchas gracias a toda la familia de la parroquia, a todos los que habéis acudido hoy aquí, como tenemos costumbre, que domingo también que viene, en la misa de 11, volveremos a tener en cuenta Mari. Eta orain bi hilobek despedia bat irakurri dugu. Seme alaba eta biloben izan dira ondorengo hitzak. Gure amatxo, gure amona eta gure argia zara. Familia zu bakarrik atera zegoen aurrera, zure sufrimendua batera utzita. Gure aurrean beti maitasuna, poza, alaitasuna, ausardia, indarra erakutsiz, edertasuna inoiz galdu gabe. Zure adimenarekin eta bizitzen erakutsi zizun jakimuriarekin ez zen dituzun denak. Jakin ezazu oso harro gaudela, betirako maitasuna eman duzu eta betirako gongo zara gurekin. Eskerrik asko amatxo izan genezakien amatxoriko berena zara, eta eskerrik asko amona izan genezakien amonariko berena zara. Zortean erakin guzuekin, eta asko bete zaitu. Aunque no estés aquí, sigues estando a la memoria de los que te vieron, en quienes yo me sé. Aunque no estés aquí, sigues estando repartiendo entre otros sitios y otros cuerpos en los que te reconozco. Sigues estando aquí casi por completo, que para mí tú lo eres todo. Todo parte de ti, el aire, el mar, el suelo, los pájaros, las flores, cada amanecer, como si el mundo fuera un traje tuyo. Y ahora solo me falta parte de ese vestido. Pues sigues siendo tú el total mensaje que contemplo con el aire, mar, suelo, pájaros y flores como cada amanecer. Si tu cuerpo, esa parte de ti que está ahora ausente para poder abrazarte. Amanda, eres nuestra luz, nuestra risa, nuestro llanto, nuestra forma de ser. Estás dentro de nosotros y no te dejaremos escapar. Hemos tenido mucha suerte. Hemos tenido la mejor madre que podíamos tener. Amancho, Amaña, siempre estarás con nosotros. Amancho, Amaña, Mache soy tú. Eta bukatuko. Azken erresu osoa egin dezagun. Eta
bezala ere, eman duzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen ezkero, eta ez guten eman, baina atera gaitzazu etzetik. Egizu jauna, Mari zure sartuzaria sakaria, argi eta pakeren bizilekura. Beraren alde ospatu baireko bazko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedika zain